indala hiru urte, alokairuan hartu genduan, 22. Zenbakiko pisu bat alkilarrien hartu genduan. Eta bueno, handikan 6 hilabetera hasi ginen ordaintzen enpresa kontsultora bati, eta handikan 6 hilabetera etorri zen juzgautik, ba hori, esaten zelan Sarebek erosi zuen edifizioa eta alkilerra ba Sareberi hasi behar ginela ordaintzen. Daramagu urte eta piku ja ordaintzen Sareberi, beti arazoak egon dira, ez dutela justifikanteak ona hartzen, hau bestia beti arazoak. Eta bueno, datorren urtean martxuan kontratua amaitzen da, eta bueno, ba pizkat urduri gabiz, ba ia zelan jumo dan asunto hau, eta bueno, ia denon artean, ba bueno, gu bertan nahi dugu geratu, eta hor, nos quedamos.